Iruditan ikusten duzuen Chelsearen aurka eta partida benetan handia hau. Bai, partida handia eta benetan ikusiko du Reala. Hortxe Realeko jokalariak iruditan Orri Oskarsson eta Take Kubo. Zergatik azkeneko ligan 10. egin zuten eta oso bai, harritzekoa da, ez, azkeneko partiduan biak Bai, kapitaina ere. Mundiala amaitu zenetik aurrenekoz protagonista handia Xabi Alonso. Joan da Londresko taldea. Erdien Erne Palmer, maila handiko jokalaria goian estutzen, lerroa zeharo aurreratuta, ez da azken ahalegina. Erdiak eta errematea eta ozta ezin baloiari eutsi. Alex Remirok eta gaur Stamford Bridgeen Aston Villako jokalari ohiak Morgan Rogersek debuta duen jokalariak erdietsi du 1-0ekoa. Patia atezaina, japoniarrak erdiraketa. Eta parte hartu behar du partiduan zehar, ez, iruditzen zait horren beharra daukala taldea baita ere. Falta Moises Caicedo. Gero beste gauza bat izaten da beti, ez? Fitxaketak egiten unean jokalari garrantzitsuren bat kentzen dizute Erne, jaurtiketa eta gutxigatik ez da baloia ate barruan sartu. Neto jokaldia bizitu nahi ondoko marratik Pedro Netok. Area barruan, eraso ezkerraldean, palestra, pase area barrura, den jokalaria da, eta gol dexente egindakoa da. Aurrera, bikaina izan da pasea, erdiraketa eta azkenean baloia alderik alde futbolariak. Baloiarekin jarraituko du Xabi Alonsoren taldeak. 7 partida jokatu beharko ditu talde txuri-urdinak. Area barru, Yangel Herrera, lehen esaten genuen area hartzera iritsi, zartako eman dio baloiari, langa gainetik kanpora atera da. Take Kubo arean sartu da japoniarra, jaurtiketa oso kaskarra. Bai, zulo bat zeukan, eh? Jaurtitzeko eta erdiratzeko aukera ere bai, azkenean lehenengo jendea ez dago gustura, ez? Txistuak edo entzuten zian. Ere bai, irizpidea ia kasu guztietan erabaki bera hartzen den. Xabi Alonsoren aurreneko partida Stamford Bridgeen eta Arsenali buruz ari garelari, entrenatzaile batentzako, ez? Eta iruditzen zait ondo sartu da taldean, gauzak ondo egiten ari da, nik uste dut jokalariak ikusten dirala gustora daudela, bere sistemarekin da bere jokatzeko erarekin. Esira, aurrera jarraituko du Kubo, bikain, eskuinez egin du erdiraketa, eta bigarren jaurtiketa arriskutsua txuri-urdinentzat, joa. Wesley Fofanak beste erdiraketa bat egin da ondo kudeatu behar dela, minutuak eta banatu. Eta hori bezain gara aukera Oskarssonek errekortea eta bikain berriro ere Robert Sánchez. Azken minutuetan Reala erasoan ondo, bai. Hiru aukera oso onak izan ditu talde txuri-urdinak. Ander Barrenetxeak lehen errekorte bat, baloiari eutsi, bueltardia eman, jaurtiketa eta beste aukera on bat. Jokaldi loratua, Gio Gomezekin lehian, bizkorragoa, trebeagoa, hegaleko portugaldarra penaltia eskatzen ari dira harmailetan. Kanpoan bitatu. Bai. Baina areatik kanpo izan da falta, Netorena, oso joka. Behetik, ondo orain, Erne, Remiro. Aurretik dago, pixka bat itxaron. Laugarrena dagoeneko eta gola, bai. Gola, gol bikaina. Jaurtiketa ona nioen beste behin, min handia egiten ari dira. Iristen diren bakoitzean Matarazzoren jokalariak eta ze zartako eman dion baloiari. Jon Mikel Aranburuk lekutatik ez da ohikoa, eskuin atzelariak golak egitea. Gutxitzen hanketan utzi du baloia. Erdiraketa, epaileak 3 minutu luzatu du lehen baitugu hemen, bai Reala eta bai Chelsearen aldetik zira. Eta orduan beste futbol bat izan dena, han zegoen Toni Dorigo gero Leedsekin, taldeak Jose Mourinhorekin bi liga jarraian irabazi eta 50 urte zen. Eta gaur bezala golegile atzelari ezkerra. Bai, nabaritu zen, bai. Risek eta berriro ere goitik erraztasunak partidaren hastapenean bezalaxe, eta Realak gola irentsi egin du, esan daiteke. Lehen zatian bezalaxe, Morgan Rogersek egin du 1-0koa, bigarrena Joao Pedrok. Erraz. Errazegi, gauzak errazegi egin dira, ez? Nik uste dut erdiraketa bakoitza bere lan ondo betetzea, baina gero baita ere ingurua ondo zaintzea, ez? Laguntza asko edukitzea inguruak eta ba. Berriro ere area barruan Chelsea, beste aukera bat, ondo orain bere zutoina ondo babestu du Alex Remirok. Ba, ligako lehenengo partiduan egongo direnak. Cole Palmer eta Reece James atzelariak egin du jaura eta hala ere dirutza eskatzen dute jokalari hau eramateko. Ez da bat ere erresa izango litzateke, gero bestela partidak oso sakabanatuta daude, Erne, aurtik eta ahalegina, arrisku bizia sortza bertan bera geratu da azken orduan Balaidoseko berdeguneak arazosita azken bi denboraldietan. Zora, ezker zitala du, area ertzeraino iritsi, Malo Gusto. Frantziako selekzioan ari da. Bien bitartean, Cole Palmerren saiakera, baloia lan unera arte Manchester Cityk Galante izango litzateke lehenengo baloia balora botatzea. Barrenetxea eta azken jaurtiketa Carlos Solerrek egin du. Morientes, jaurtiketa gaur kontuan hartuta mundialean Ingalaterra Maradonaren garaitik eta lehenagotik ere badator. Errematea, Enzo Fernandez, maila handia erakutsi du jokaldi horretan, bat bikoaren aurra mugitu dute. Hori da, Chelsearen bakarrean sartzen ote ziren, batez ere entrenamenduetan. Dira, baina ez da erresa, eh? Oso konplikatua. Izan zen joan zen denboraldian, Hego Korean izan da Atletico Madrid munduan. Errekopa bir taldearen bilakaera nolakoa den, baina askotan emaitzarek talento handiko brasildarra zelairatuko da, Palmer ere. Bide ona egin du. Bai, 28 urterekin. Sakon pasea, Joao Pedro berriro ere bakarrik geratu da. Eta errazegi ere oraingo honetan gola, jokalari brasildarrak zuloa usaindu ikusi eta hirugarrena iritsi da Stamford Bridgera. Azken txanpa zaila izango da Realarentzat. Bai. Benito, ez dakit gola egin duena daukan, o pasea egin duena daukan. Pasea zoragarria da, Bai. Movimento ona da, baina pasea nik uste dut zoragarria dela, eta gero ondo. Acheampong eta Estevao, ezkerra da. 18 urteko Estevao berriro ere. Garbi izan nahi du talde. Ez da egokia, Erne. Laugarrena dagoeneko eta gola, Bai. Gola, gol bikaina. Jaurtiketa ona nioen beste behin, min handia egiten ari dira. Iristen diren bakoitzean Matarazzoren jokalariak eta ze zartako eman dion baloiari. Jon Mikel Aranburuk lekutatik ez da ohikoa eskuin atzelariak golak egitea.